Eta alaxe dio Twitter sare sozialan Tamara Murueta Goienak duela 40 urte El Paisek desinformatu egin zuen nire aitaren heriotzaren inguruan. Besteak beste, egia eta justiziara heldu arazteko guri oztopoak jarriz. Eta orain berriz, jokoz kanpo dagoen gaizkilari egin diote elkarrizketa eta hainbat biktimari zauria eragin gainera. Lotxagarria, besarka handi bat, eta etiketa besteak beste, Josi eta Josian Zabalaren senidei. Hauxe da aktualitatea lagunok asteburuak ekarri deuna, gaur zoritxarrez beste behin ere Espainiari begira ekingo diogu eta gaurkoari. Eta entzun duzu, berriz ere nahi duzu gogorakarri, kortaturen abestia ezagun hori. Usmagarrien abestia, ezenek eta lan dizetorren, aste honetan, beste behin ere, argi geratu zego, baina bere eskura ezagun. Eta Barrio Nuboren azpiatzetako korte luze bezain interesgarri honi paso eman aurretik gogora ekarriko dizuegu zen delako plan berezia indarrean jarri zeneko garai horretako Felipe Gonzalezen aurreneko gobernuko barne ministroa izan zela Barrio Nubo. Eta besteak beste asteburu honetan zer da egin duena. Gerra zibila justifikatu, iraindu edota mina eragin ere bai, baina bereziki gerra zikina justifikatu. Eta euskaldun askoren kalte eta zorigaitza izan zen hainbat ekintzaren ardura bere gain hartu, ardura politiko zuzena gainera. Y lo llegaron a coger, pero era un tipo tan grande que no cabía en el maletero del coche. Y como se resistió y tal, llegaron los gendarmes o la policía francesa y desbarataron el asunto. Entonces yo ese lo asumí. Y dije que lo había mandado yo y no hubo ninguna repercusión, ni la audiencia habló. ¿Eso era de justicia o no? Eso es. Y le sueltan al 9º día, lo ponen en el otro lado de la muga, como dicen ellos, y le dicen corre para adelante y da gracias a Dios si existe. Los etarras decían, ellos, que era una guerra. Era una guerra. Yo no puedo actuar contra los que están disparando desde mi trinchera, aunque hagan algún disparo equivocado. No puedo consentir que vuelvas a la cárcel. Lo vamos a arreglar. Y efectivamente, fui unos días a la cárcel. No sé si llegué a dormir un día, que Felipe González no se atrevió. ¿Tú lo propusiste? Sí. Amedo hizo muchas cosas mal, pero tenía de confidente a un miembro de la ejecutiva de Herri Batasuna. Hasieratik bukaeraraino bikain entzun duzu, lehen hitz horietan humorez ere aipatzen du, nola baiketa horietako batean, ezen behar adinako tokirik ibilgailuaren atzealde horretan, eta horri esker ihes egin ziola, hain zuzen ere, Lasa eta Zabalaren heriotzaren garaibenean egindako baiketa saiakera batean gertatutakoari. Hori lotu genezake gainera beste hainbat gertakarirekin. Eta bukaeran egindako aipamena gainera ustezko informazio iturriak ere bazituztela garai hartako herritar batasunaren edo herri batasunaren zuzendaritzan. Hor ere besteari interesgarri bat zabaldu genezake edo nola ere. Min asko, kalte handia, baina batez ere estrategia politikoa eta gerra zikinaren oinarria. Edurne Bruar entzun dugu gaur Euskadi Irratian eta argi eta garbi mina zaratago gerra zikinaren justifikazioa jarri du agerian eta hori da berezekin nabarmendu den ideia.
aspalditik datorren kontua da. Berretzi egin behar dugu tamalez Espainian ez dagoela justiziarik, justizia baldin bada denak berdin epaituak izan behar dugula, argi dago, guk hasieratik esan dugu ez daukagula batere konfiantzarik, baina nik orain galdetuko nioke konfiantza hori daukan jenteari, galdetuko nioke zergatik daukaten konfiantza, ez? Ministro batek esan badezake atzo esan dituen guztiak, eta oraindik ere ez badakigu norden X jaun famatu hori, naiz eta hasieran ere esan genuen guk badakigula nor zen gizon hori, zergatik zinisten duzue hor justizia dagoela? Zuek esan beharko duzue zergatik uste duzuen Espainian justizia dagoela. Eta tira izango da reakzio gehiagorik, gaurko egun honetan zehar ugari izan dira, jaurlaritzak adierazpide guztien reakzioa espero duela iragarri du hasieratik, baina izan dira besteak beste egiari zor bezalako erakundeak edota Euskal Herria Bildu bera, baita alderdi sozialistatik bertatik ere, Rafaela Romero eleduna bera ere atera delako, neurriak eskatuaz eta legea betearazteko eskatuaz halako adierazpideetatik tiraka, hainbat neurri juridiko egon daitezkelako besteak beste. Baizue, ingurumari honetan, Estatu Batuei begira ere jarriko gara. Egun honetan, Askabide klinikaren atarian 40 aldi horretan Garizumarekin ustez lotuta, baina Estatu Batuetatik datorren eskuin muturreko mugimendu batek sustatuta, hainbat dira haurdunaldia etetera edota osasunari dagozkion bestelako zerbitzuak jasotzera joaten diren emakumeak. Estatu Batuetan kinkalarrian da abortu eskubidea, baita New Yorken bertan ere gogoan hartu, New York dela besteak beste emakumeen eskubideak bermatzen dituen hiri nagusiena, ikurra bereziki eta atzera egin ezkero, atzeraldi arrisku batean sartzeko tankera hartu dezake gaiak. Gogoan duzue, telesail hain ezagun hori, serie berezi hori, Estatu Batuetan kokatua, emakumeen eskubideak erabat murrizten dituena, akaso halako gertaerak fikzioa direla dirudite, baina gauzak nola dauden ikusita. Aizue, ez gara gaizki sakatorreko, kasu honetan, guazen, Amaia Uribe-Etxeberriak Euskal Telebistan egindako erreportajari heltzera, baimena eskatuta metxe duzue, benetan ikusgarria delako, zer gertatzen ari den Estatu Batuetan. Demokraziari dagozkion oinarrizko bermeak bakarrik ez, emakumeen eskubideak urratzeko, ez dakit, arrisku larria ez, arrisku berelakoan da delako. Oihuka eta umekien argazkiak dituzten kartelekin antiabortista hauek astebururo batzen dira New Yorkeko abortu klinika honen aurrean. Abortua hilketa dela diote eta klinikara datozen emakumeek birritan pentsatzea dela euren helburua. Talde hauek hemen egoteak tentsioa eragiten du. Eta voluntario hauek klinikara datozen emakumei laguntzen diete jazarrita ez sentitzeko. Escorts are here to make sure that the patients are not stopped from coming in. Gorenaren erabaki polemikoa iritsi zenetik ona geroz eta emakume gehiago etortzen dira beste estatu batzuetatik. Izan ere 15 estatutan debekatu edo mugatu egin dituzte abortuak. We used to see, about 4 or 5 a month. Now we see about 15 per week. Zuzendariak esan digu lehen beste estatu batzuetako 4-5 emakume hartatzen zituztela hilero eta orain astero 15 etortzen direla. Bizitza osoa darama emakumeen erabakitzeko eskubidearen alde borrokan eta uste du errepublikanoek irabazten badute herrialde osoan debekatuko dutela abortua. Yes, they would like to see a total abortion ban. Eta argi dio horrek mundu osoan izango lukeela eragina, Estatu Batuen pausoak jarraituz beste herrialde batzuek ere politika antiabortistak bultzatuko lituzketelako.
hau 2022 urtean oraindikan hau eztabaidagai izatea, badakigu zeintzu diran, badakigu zertara datozen, ez dute lortuko, emakumea gure gorputzaren jabe gera, emakumea gero eta aldunago gera, eta ez gaituzte lortuko zapaltzea. Eguneroko jazarpena da, egunero daude hemen, baina orain ozen esan diegu, nahikoa da, aski da. Eskerrik asko denoi, garaipena zuena da, eta gora borroka feminista. Etxeko lanetan aritu direla asteburu honetan, Nafarroa aldean zonifikazioa dakizue, badela burua ustea, euskaraz ikasteko, hasteko eta behin, ager topaketak asteburu honetan, non eta Peraltan. Nafarroa luze eta zabal, Nafarroa gaur, Nafarroa hauei, Hamaika Telebista Nafarroaren parte bada, eta bideo horretan, goazen bazalalderaino, han ere galdetu nahi izan dugulako euskararen sonifikazioa egoera, zen nola ikusten da bazan aldetik, bazen egiten bazan kasi Europa mailan edadura handieneko udala dela, etzen ekin den, ezta? Amaiur non dagoen, bai, Elizondo, hiriburua. Euskaraz ikastea eskubidea da Nafarroan, hala ere tuterako edo Elizondoko umeek ez dituzte baldintza berdinak bete behar euskaraz D eredu publikoan ikasi ahal izateko. Hortaz, kalera atera gara zonifikazioaren inguruan jendeak duen iritzia ezagutzera. No, pentsatu ere gainera. Nafarroan ez da, lehen aurre Elizondo etzen eskuari mintzetzen, lehenago, hori jarri dire fanatikoak eskuarekin. Ni konprenitzot kultura ikontzia denako, baina fanatikoak izatea beste gozbetonetako, ja. Ba, sin sentido bat erraten dena, ez da ulertzen, ez? Nik uste dut euskararekiko alako, ez dakit, gorroto bat edo izan barra dela hor funtsean, ze nik ez dut ulertzen Nafarroa batean adibidez, ume batek Miranda de Argan aukerez izatea euskaraz ikasteko. Gurasoek nahi baldin badute, nik uste dut eskubide hori bermatu bartzaiela. Edo tuteran izan, edo hemen beran izan, edo Elizondon izan, ez? Eskubideak ukatzearena ez dut ulertzen. Nafarroa baten, non euskara gure hizkuntza den, bereizgarri bat, ohore bat, edo ez dakit, orgullorako zerbait izan behar dena, eta eskubide bat izan beharko litzatekeena, hola baztertua izatea, ez? Azkenean ikuste dut hor, politikoki kudeatzen den zerbait dela, ez dela errespetuz tratatzen euskera behar den bezala, eta gero hor hartzen diren erabakiak askotan edozein lanpostuaren eskaintzetan ez baloratzearena, nik uste ja ez bakarrik dela alde batera uztea, ez? Nolabait ere mespretxuz tratatzea bezala dela, ez? Da horrek amorroa sortzen dit. Ni euskalduna naiz, etxetik beti euskaraz mintzatu gara, eta gu privilegio hori jaso dugu, ze privilegio bezala hartzen dut bertzizkuntza jakitea.
eta bertzei nahita izan, naiz eta hori nahi izan, ez aukerarik ematea ere, borroka bat sortzea hortik, pena handia ematen dit eta tristura. Baina zoritxarrez hau da daukagun gobernua, hau edia gure politikariek orain erabakitzen dutena eta hori pairatu barra dugu. Espero dut alde hortatik igual mendien etorkizuna ez bezala, hontan aurrera pausuak ematea eta etorkizun politago bat izatea euskarak Nafarroan. Errestasun gehiago eman behartzela, hemen euskara, hemen benpin euskara haunitz solasten da, eta behartutela ez dakit nolarroan laguntza gehiago edo jendeari aukera gehiago eman euskaraz hitz egiteko, ikasteko eta solasteko alden leku gehienetan. Anomalia bada, baina ulerkorra egungo politikariek oraindik ere hizkuntza ikusten dutelako eraso bat bezala. Orduan izugarria da, ulertezina da, eta bakarrikan ulertu lehike hemengo politikaren arabera. Ziur naiz, atzerrian hau ulergaitza izango litzatekela, eskualde berdineko, lurralde berdineko hiritarrek eskubide ezberdinak izatea. Hori nik usteet beste inun pasatu ez leheken gauza bat izango litzatekela. Ezpada, politika honen arabera ikusi. Peraltatik Baztan aldera, ikusten duzuen Nafarroa gaur eta Nafar hauei eskutik heldota doazela. Hau guztia nola irakurriko dugu baina, gure begiz, Jon Ortzaiz. D ereduaren auzia berriz ere lehen lerriora etorri da, Nafarroan, hainbat konturengatik, hainbat arazorengatik. Azken aurrekoak izan dira Larragako hainbat familia, hezkuntza departamentura jo behar izan dutelako, beren herrian D eredu publikoa nahi dutelako, eta nolabait hori erreklamatu behar izan dute. Seguraski ez dute bestelako arazorik izanen, eta seguraski aurrera aterako da beren eskaera beste batzutan atera izan den bezala, baina nik uste erroko arazoari begiratu beharko litzaiokeela. Ez bakarrik unean uneko arazo horri, alegia Larragan ez dagoela D eredu publikorik, baizik eta momentu hauetan D ereduan ikasi nahi dutenak eta seme-alabak D eredura eraman nahi dituzten gurasoek hezkuntza departamentura jo behar dutela eta erreklamatu egin behar dutela hori. Nolabaiteko militantzia puntu bat eskatzen du D eredu publikoan ikasteak, eremu ez euskalduntzat jotzen duten horretan, eta zergatik gertatzen da hori legeak bermatzen edo ustez bermatzen baldin badu eskubide hori, hezkuntza departamentuak eskola mapa jotzen du horren arrazoitzat edo aitzakia gisa erabiltzen du, aurreko gobernuak ezarritako mapa bat da, eta bertan erreferentziazko ikastetxeak aurkitu ditzakegu. Hor daude D ereduko erreferentziazko ikastetxeak, aurreko gobernuak egin zuen hori nolabait errazteko, eta D eredua eremu ez euskaldunera zabaldu zutenean, ikusi zutelako eskaintza sakabanatu egiten zela. Oso eskaera gutxi zeudela herri batzuetan, 2, 3 eta horrekin ez zela nahikoa ikasgela bat sortzeko, eta hortaz erreferentziazko ikastetxe batzuk sortu zituzten nolabait errazteko. Baina hala eta guztiz ere malgu jokatu zuten eta ikasgela batzuk zabaldu zituzten naiz eta gutxieneko langara ez iritsi. Gogoratu behar dugu, gaur egun, gutxieneko langa hori 8 aurretan dagoela. 8 ikaslek eskatu behar dute ikasgela bat D ereduan hori bermatu ahal izateko. Zer gertatu da gerora bat? Iruñetik beraz Jon Ortzaizen analisia gure begiz, aizue, gure begiz begira, COP, ezaguna zaizue, COP oraingo honetan 27 Egipton da egunotan, ados jarriko ote dira
kutsadura gutxitzeko, planetaren akaberaren data atzerago botatzeko, ez dakigu. Momentuz ez dakigu neurririk ez delako adosten alako gailurretan, baina eskamilarik ez da faltatzen, aizue, egunotan ze esperoko dugu, Udane Arbeo, gure bidali berezia. Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari dira, itsas mailaren igoera bizkortzen ari da, munduko batez besteko temperatura igotzen, Europako glaziarren urtzak markak hautsi ditu eta muturreko fenomenoak hondamendiak eragiten ari dira. Munduko meteorologia erakundeak emandako datuaren arabera, azken 8 urteak historiako beroenak izan dira. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gai jorratuko dituzte abian den COP27 goi bileran, Egipton. Sharm el Sheikhen izango dira azaroaren 18 bitartean. Every report shows that we are making some progress. They're equally clear that there is so much more to be done in this critical decade. Luzaroan zintzilik egon den gai bati heldu diote. Aurten lehenengoz agendan sartu dute herrialde garatuenek pobrenei kalte ordaina emateko aukera. Kalte ordaina klima aldaketaren biktima diren garapen bidean dauden herrialdeei, klima aldaketak eragindako kalteengatik. Sameh Shoukry Egiptoko atzerrigaietarako ministroaren ustez gai hori agendan sartzeak erakusten du elkartasun sentimendu bat badagoela klima hondamendiak jasaten dituztenekiko. Bilera honekin hitzetatik ekintzetara igaro nahi dute, negoziazio fasetik hartutako konpromisoak egi bilakatuz. Egipton 40.000 parte hartzaile baino gehiago biltza espero da, historian parte hartze gehien izango dituen goi bilera klimatikoa izango dela aurreikusita. Gutxienez 100 estatuburuk eta gobernuburuk baieztatu dute goi bilera horretan parte hartuko dutela. Besteak beste Joe Biden AEB-etako presidenteak eta Rishi Sunak erresuma batuko lehen ministro berriak. Nabarmentzeko ordea ez Txina, ez India, ez Errusiare ez direla goi bileran egongo. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen. Udane Arbeo, gure klima larrialdi krisirako bidali berezia eta metaleroena berriz, beurreta zer gertatzen da, bihar bilduko da, bihar batzartuko da, Bizkaiko metalgintzako negoziazio maila, ez da ez gutxagorako, egunero aipatzen dizue zen olako garrantzia duen, hitzarmen metaleroena den honek guztio eragingo digulako, baina hori bihar izango da, gaurtik nola ikusten da kontua. Bizkaiko metalgintzaren lan hitzarmenaren negoziazioan akordiorik lortzen ez daute ben patronalarekin greba gehiago iragarrituzte sindikatuek. Azaroaren 28tik abenduaren 2 arteko lanuztea proposatu dute sindikatuek. LAB, Comisiones Obreras, UGT, CGT, CNT eta SK sindikatuek prentza oharbidez adierazi dute gainera. Ez daudela ados negoziazio egiteko moduarekin eta adierazi dute ez dutela onartuko baldintzen okertzea ez da eros ahalmena galtzea ere. Asteartean berriro bilduko dira bi aldeak eta jokoan dagoena da astebeteko grebaldia. Bien bitartean, Bizkaiko patronaleko presidente, Carolina Pérez Toledok, ziurtatu duenez, Bizkaiko metalgintzan akordioa lortuko dute. Tentsioa tinkotzen doa Bizkaiko metalgintzan. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen. Momentuz baina ez dute akordiorik lortu bi aldeek. Zer daude eskatzen metaleko langileak? Eskatzen dutena da soldata igoerak duinak. Eta ez dutena nahi ere da bere lan baldintzetan atzerapausorik. Hori, momentu honetan da mai gainean dagoena patronaleren aldetik. Plantatutako edukiak oso urrun geratu dira, guk nahi dugunetik, ez? Azaroaren 8an negoziazio mailaren 15. bilera izango dute FEDEN patronalak eta LAB, ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. 2021ko abenduan iraundi zen 2019ko urte bukaeran sinatutako lan ituna. Aurreko hitzarmenaren negoziazioak ere luze jo zuen eta tentsio handia egon zen gainera.
Orain soka estutu ala aska dezake datorren asteko bilerak, sindikatuek dagoeneko 6 greba egunetara deitu dituzte Bizkaiko metalgintzako 52.000 langileak, eta iragarri dute halaber mobilizazioak gogortzeko prest daudela. FBMI argi eta garbi utzi, borrokan jarraituko degula, hitzarmen berri bat lortu arte. Baina bai izaten dut argi eta garbi, salto kualitatibo bat eman beharko genukela. Egun gehiago, ez 3 bakarrik, egun desente gehiago. Udazkenean 3 greba deialdi egin dituzte sindikatuek eta 85%ko jarraipena izan du lan usteak. Bizkaiko metaliko jendeak beste erakustaldi bat eman duela, indar erakustaldia. Jarraipen zabala izan dugu 85%ko inguruko jarraipen bat. Batzuk, bai patronalak, instituzioek eta komunikabide batzuek izkutatu nahi izan dute errealitate hau. Hala ere, udaberrikoetan ez bezala ez da egon batasun sindikalik. Hala, LAB, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek batetik eta ELAK bestetik protestak egiteaz gain, plataformak eta ELAK proposamen ezberdinak ere aurkeztu dizkiete FBMI. Eta nahi dutena da lan baldintzak eta bizi baldintzak duinak. FBMek ez dituenak eman nahi sektore osoari, naiz eta beraien hitzetan ere etekinak euki enpresak. Hori beraz, metalintzari dagokionean, badirudi denbora gainera etorri zegula, baina bukaera alde honetan, badakizue guk aktualitate biziari segida eman nahi digula, eta nola ez, zer gertatu da asteburu honetan Irunaldean, Pikoban, bai, gure estretxoaren alboan, bestelako kontuak izan ditugu albiste, bertsolari txapelketa nagusiaren azken txampa honetan, Durangokoa da datorren asteburuko hitzordua, baina joan den asteburu honetan ere, izan da hor norgeauka, puntuazioarekin ere iritzi bat eta beste, edo nola ere, abenduaren 18 bitarte, zer esana emango duen gai izango da, bertsolari txapelketa nagusia. Gaur badakit dena dela, nire izan nintekela. Baina dakizue pilota zaleak ere bagarela tarte honetan, eta beraz ez da zue gutxik egin guk behintzatez. Gaur, zehatz esango izugu, gaur gaueko 10:00 alegia berehala izango duzuela zuekin gaur beste bain ere joko zelaia saioan. Zesta punta, eta besteak beste, Barrenetxea Laugarrenak eta Juaneneak jokatuko dute elkarren aurka izan ere. Erremonteaz gozatzeko aukera izango duzue Galerretatik eta non, hementxe, Hamaika Telebistan, nola aplikazioaren bidez, Smart Telebista, sare sozialen bidez, Lurreko Telebista digitalaren bidez, Euskal Telen bidez. Bueno, tira, hamaika.eus/zuzenean beti izango zu aukera, edota, badakizue, YouTubeen ere nahieran izango gaituzuela. Besterik ez, gaurko saio, joko zelaiarekin utziko zaituztegu, baina bihar gehiago, berriz ere hemen bueltan, Antenatikat albisteak, kolpez kolpe.